gizakiaren representante antonomasiazko bat. E, tipo, goibe guztiak dituna, goibeak eta alde guztiak. Eta behaz nintzat, Federico ezautu izana da sorte ikaragarria, be honean eta bere txarrean. Federico da, ba, zugaitza astin duzuena Euskal Herrian, eta nik uste berriro bere gana jo behar dugula, ba, berak astin dutako zugaitzaen azpian, haber zerbait berririk aurkitzen dugu, bai. Aiosan 1921 urtean Getxon, Bizkaian, bere gurasoak izan ziren Federico Krutwig edo Friedrich Krutwig, bere aita alemana zelako, eta bere ama zan Isidora Sagredo. Aita izan industrial bat, lehenengo mundu gerran Bizkaiara etorri zen Alemaniatik, ba, negozioak egitera. Orduan, Krutwig jaiosan giro burges batean, Bizkaiko dirudunen giro horretan, izan zuen hezkuntza berezi bat kontesturako, ba, eskola frantsesean ikasi zuen txikitan, gero pasatu zen eskola alemanera. Lehenengo urteak Getxon pasatu zituzten, bere aman jaiotakoa zelako, baina handik urte batzutara, oso txikia zelako Federico, aldatu ziren Bilbora. Eskola alemanean ikasten du batxilergoa eta berehala harrapatzen du gerra zibilak. Gerra zibila dela kausa, familia aldatzen dara Alemaniara eta Portugalera. Oso esanguratsua da politikoki, esan nahi du, ba, ez direla errepublikaren alde jarri. Eta itzultzen dira behin gerra bukatuta, hau da, frankistek Bilbo okupatzen dutenek. Antza denez oso ikasle ona izan zen beti, bera kultura handiko persona bada, bere lanak eta irakurtzen badituzu, ezta, Grezia gra klasikoa daki, latina daki, mundu hori oso ondo kontrolatzen du, alemana noski, bai baitaren aldetik eta bai eskola, frantsesa eta bar. Eta esaten dutenez, euskararena alde batetik berak gotatzen du, txoferrak lagundu ziola, osea, familiaren zerbitzura lan egiten zuen bilbotar edo bizkaitar batek hurbildu zuela euskararena mundura, gizon hori abertzalea zelako, eta gero berari ere antza denez interesatu izan zitzaion euskara sekila frogatzea, berak ustezulako horrek lagunduko ziola zerbitzu militarra egitetik libratzen. Bere aitak jarri zuen kontaktua Nazario Leagarekin. Nazario Leaga zen abokatu ezagun bat Bilbon, euskaltzaina zena. Eta momentu horretan zen euskaltzainiko idazkaria. Nola baita esateko askoeren eskuineko eskua edo laguntzaile nagusia. Ez galdetu zion, baia bere euskaltzaindiak emango zion ziurtagiriren bat, beraiko euskara sekilako, eta askoek jakin zuen hori, eta jakimina piztu zuen, eta elkar ezagutu zuen. Eta aurkitu zuen, ba, gazte oso berezi bat, hizkuntza asko sekiena, baita euskara ere. Egiten dute urgazle, deitzen dena, 42an. Urgazle da euskaltzain laguntzailea. Euskaltzain mota bat ez dituena eskubide guztiak. Baina da, ba, bide bat, handik urte batzutara edo enbara batera euskaltzain oso bihurtzeko. Federico Krutwig urgazle egiten dute 42an eta euskaltzain oso 47an. Oso gazte. Eta 6 urtekin euskaltzain oso egiten dute eta da historian egon den gaztena, ba, baldintza bitxi hoien ondorioz. 42-rako bere euskara da nahiko berezia, zera oso literarioa. Dago berak ez du familia gandik ikasi eta berak esaten du hasieran txoferrek edo euskara sabinianoa edo jeltzalen euskara hurbildu zuela. Baina nolabait iparraldeko euskara literario ezagutu bezain laester, ja hasten da beste eredu horretara hurbiltzen. 43-rako deia da euskara proposamen batzuk euskaltzaindian barruan onartu desan euskara ofizial moduan apurtera klasikoa deitzen duen. Eta horrek tirabirak, susmoak eragiten du, nor da señorito hau, nor da jauntxo hau, zer aprobetxatzen ari da utzune hori. Eta gero, aipatu ez dudan beste gauza bat, bebai, erakundearen erreforma bat egitea, eta nolabait esan, frankismoak inposatutako baldintza batzuk ezabatzea. Adibidez, iparraldeko euskaltzainak berriz ere konbokatzea, eta berari interesatzen zitzaielako iparraldeko jende gehiago sartzea. Batasuna beti tradizioen bidez egiten dela. Eta zuk momentu batetan zuk pentsatzen duzunean, zure lanan egiteko behar dituzun hitzen bidez. Ez zuzorik ordeno imando zeluzik.
orain abatuan egiten bezala. Orain zeruan norbait nunbaitetik zerutik markatzen den zentzuk dira forma. Baina ez praktika literarioa. Krudvikek nahi du bere eragina handitu euskaltzaindiaren barruan, ez? Eta hori adibidez egiten du bere sokakoak edo berearekin ados daudenak barruan sartuta. Eta horietako bat momentu horretan da Luis Villasante Frantziskotarra. Eta orduan azkenean lehenengo Krudviko esala urgazle egiten dute edo laguntzaile eta hondik utzira berri euskaltzain oso. Eta noski Krudvik da erantzun hitzaldia egingo duena. Hori gertatzen da 1952ko maiatzea, eta baina Federico oso pertsona bitxia da, bere ideia propioak ditu eta aprobetxatzen du une hori denak harrituta usteko egiten du eraso intelektual bat Euskal Eliza Katolikoari, baina da ere bai eraso bat frankismoari, baina claro, zuzenean ezin dio frankismoari egin edo ausartegia da incluso berarentzat, eta horrek eskandalu bat sortzen du. Arbuiatu zuen erabat Elizaren jokaera hizkuntzarekiko, eta handik egun batzutara polizia joan zen eta bere atxak badirudi esan ziola erbesteratzeko atxilotua ez bazuen izan nahi. Maiatzean izan bazen hitzaldia, irailerako agertu zen rekisitoria bat, Federikoren aurka, epaitegiaren aurrean agertu behar zuela, arazo horri aurre egiteko. Baina ordurako, ja, Federico hilabete batzu zeraman iparaldean. Orduan badirudi, Paco Mingolarrak eskatu ziola liburu bat idazteko euskal abertzaletasunari buruz, baino hauskorra izango zena eta radikala eta marxismoa integratuko zuena. Orduan Mingolarra zen oso abertzalea, oso diruduna, erbestean egondakoa eta gerora ego aldera etorri zena, baino aipatzekoa da nola finantziatu zion Baskonia liburu hori, eta oso arrakastatsua izan zen. Euskal abertzaletasunaren baitan eragin handia izan zuen, ja pentsatu garai hartarako Txillardegi eta Julen Madariaga eta horiek erbestean zaudela, eta orduan gutun harremanak izan zituen zearekin, Irujorekin, Irujo erbestean zegoen Londresen, horiekin harremanak izan zituen, ez oso ona zen, Federico zen oso tajantea eta gauza bat ikuste ez zuenean gordinki salatzen zuen da kritikatzen zuen, beraz etzan oso erresa berarekin harreman goxoak izatea. Claro, bera izan zen etako biltzar txipiko kidea izan zen. Hori Etxebarrita eta heriotza guendik gauzatu ez zituen garaian, ezta. Orduan biltzar txipikoa zen eta esango nuke bidea nolabait iriki zuela harrek eta bosgarrenaren bidea markatzera heldu zela gutun hori egin batean behintzat, ez da? Etaren bidea, beraketan ipini zituen, fronten estrategiak ez zuela funtzionatzen. Bera, aparte dut zizutela, bera gorengo estraduan zegoen, frente politikoan, eta beste azpikoek ez zioten kasuek egiten. Hana antolatu zuen bestelako idea bat, eta idea zen Euskal Herrian egitea, Euskal Herri osoan, hobeto esan da Baskonian, Baskonia da Euskal Herria baino konzeptu geografiko eta historikon handiagoa, zabalakoa, beraz Baskonia osoan egin behar ziren bere ustezalako komunitate txiki batzuk. Ikuskera, bazutena ikuskera komunitarioa, sozialismo utopikoaren ikuskera, eta gero sartu behar zitzen elementu materialista etzen bat, alako metafisika bat, harturik Federico esan zuen, hori euskal jentiari pasatu behar diogu. Euskal Herriak ez du egin olakorik, Euskal Herriak euskaldun bezain batean ez du egin renazimenturik, ez du egin humanismorik. Bizigara bestekin batera kontemporaneitatean, baina bestek egin duten, egindako bidea guk ez dugu egin. Beraz guk egin behar dugu hori guztia. Baina gehiago ere, bestek egin dutena eta orain mundu zibernetikoa duena ere egin behar dugu.
eta behaz ikusten duzu nolako zeregina dagoen, zenbat ikasi behar den. Zibernetika edo kibernetika berak esaten zuen bezala, ba, aurrera doa eta orduan ba, asmatzen du hemengo egoera eta etorkizunari begira, ba, nik uste 21 urte edo 31 bat urte aurreratu zen ba, kibernetikaren aplikazioari buruz, eta herri batek aurrea egin nahi bazuen eta atzeratua geratzea ez bazuen nahi, ba, kibernetikaren munduan murgildu behar zela. Eta hurrengo irautza kibernetikarena izango da. Eta orduan prestatuak egon behar dugu kibernetikaren, gure bizitzan sartzeko, ez da. Eta hori dela eta idatzi zuen Computer Shock, hemen azaltzen den liburu potolo hau. Ikastea zen batez ere prejuizioak kentzea, lehen da bizi, prejuizio ideologikoak eta prejuizio religiosoak. Eta esatea, bueno, mundua zer da. Hau da, badago modu objektiborik gauza tratatzeko, bai ala ez. Eta zer da, pensamentu zientifikoa. Eta, ja, grekoak egiten zuten, pensamentu zientifikoa, filosofikoa, eta gero Federico sartzen zuen beste elementua. Pensamentu intuitiboa, hau da, kreazioaren idea. Eta horiek horre egiten zuen lotura bat. Eta zaten zuen, bueno, hori da guk egin beharko genuken hemen Euskal Herrian. Eta horretako sortuko dugu nukleo txiki bat, jakintza baita, eta gero albaldin bada jakintza baita honek izango dugu, bere radiazio txikiak izango ditu, ba, ez dakit universitatera, masmedietara, komunikabideetara, eta horre berak egingo dugu, bidea egingo dugu. Jakintza, berak esaten zuen, bere oso honetan optimista zen, jakintzak eta jakituria berak lehen edo gero egingo du bide, topatuko du bidea, urak bezala ez da. Ja, Federico eta Alfonso Irigoyenek deitua Euskaltzaindiaren barruan literatur batzordea egiteko. Horre egiten da, laurogeita bian edo literatur batzordea antolatu zela Euskaltzaindia barruan, eta han izan ginen deituak. Horrela egin izan ziren zenbait urtez, ariketa, Euskaltzaindiarekiko lotura eten egin genuen. Ez dut esango zergatik, ba, kontu administratiboak bidean zeuden, eten egin zen lotura hori, eta izenez ere aldatu egin zen. Ja, literatur batzorde ordez, jakintza baita zen. Batez ere ikasten genuen euskal klasikoak. Leizarraga eta Xular ikasi genuen. Baina ez zen ikasi behar zorik filosofia, baizik eta ere ikasi behar zen grekera klasikoa ere ikasi behar zen. Kultura occidentalaren basea dagoela presokratikoetan. Eta presokratikoak esatearekin esan behar da hizkuntza koine heleno klasikon. Jakintza hori jakin buruan izan gabe, hau da, orduan esan zen guztia, orduko filosofia, jakin gabe. Eta grekoa bera jakin gabe, ze grekoak baditu konzeptu batzuk latinak ez dituenak, batez ere denporari buruz, eta zeintzuk euskarak badituen, hori jakin gabe ez dago zientzia egiteko modurik. Tautas tas karakteristikas toi garun en tas tu apolonos an ekomen en toi miden agan. Base hori Arturi Federico esan zuen, bueno, grekla klasikoa, modu klasikoan irakurtzen ikasten genuen, Federico berak egin zuen metodo bat, euskara grekera metodo bat egin zuen, eta baita ere audioak egin zituen. Federico bera grabatzen zuen eta guk audio horiek entzuten genituen. Beraz, hor badago gauza polit bat, euskara klasikoko metodoa berak egina duela, idatzia du, hori jakin inork ez dakit, ez da publikatu. Eta uste dutela lehen metodoa, ez da? Deuteron matema, idu hopater kai hemeter, tokalon uk entletei, entoi onomati tu patros, kai tu hiu, kai tu hagiu, neumatos. Federico jakintza baita asmatu zuenean, jakintza baita idea izan zuenean, ja Erroman, horre hasi zela Sofoklisaren idea ere, alako bere bidea egiten eta hasten eta gestatzen ez da. Sofoklisa zer da, itza bera dio behinez, jakintzarako eta jakitunen polis txiki bat.
funtzean da unibertsitate edo panepistemion deitzen zion, berak panepistemion unibertsitate zentzu jatorrizko, da unibertsitas, denetarri ikasiko zen, egina mundu osorako. Tortuan zan zuen, ba, bueno, sofopolia da. Ikaskuntza guztian, materia guztiak ikasiko den, irakatsiko diren unibertsitate bat, unibertsitate jakina, mundu osorako denez gero, izan behar da alako selekzio bat. Hora, mendago, elitismoaren idea hori izan beharko litzateko luzaro, ez da. Ze, onartzen dugu elitismoa, deporterako onartzen dugu, baina gero beste ambito batzutarako ez dugu onartzen. Bon, berak laro eta mabian egin zuen esposizio horian, eta grekoek, eta batez ere Greziako gobernuak, ba, zera, entusiasmo handiz hartu zuten idea hori. Eta handik etorri zenean, Federico hasi zen idea hori lantzen, gero eta estatutuak egiten, zer irakatsiko da, zenbat urtetan izango da, nortzu sartuko dira. Eta idea hori gero, bueno, fizikoki nola egin. Eta bera kontaktatu zuen momentu hartan bi arkitektorekin. Manuel Iñiguez eta Ustaroz arkitektoa ziren. Idea hori gustatu zitzaien, egin zuten krokisa, egin zuten krokis ederra asko bat. Eta krokisa eta idea bera publikatu ziren Hierax aldizkarian, Federico ateratzen zuena. Aldizkariaren bidez, idea hori iritsi omen zen alako zera, masonen eskuetara. Eta gero hoien bidez, heldu omen zen idea berbera Ameriketara, New Yorkera. Bueno, New Yorken omen zeuden alako, ez dakit, armadore edo greko-amerikano batzuk diru handiroa zutenak, eta haiek ere esan zuten, bueno, idea oso polita da, oso ederra da, eta egin beharko litzateke, eta gu finantzatuko dugu. Nik azken parte honetaz ez daik esan direk, bakar-bakarrik esan dezaket, Federicoren azken bi edo irurteak izan zirela idea horrekin amets egiten. Ze Federicok, aiturte behar da, Federicok azken, bo, sei ez dakitzen bat hilabatetan, izan zuen alako demenzia ikargarri bat sartu zitzaion. Hil baino lehen, bezperan bertan, ja burua galdurik zuela eta bar, burua galdurik gauza askotarako, baina idea horretarako ez zaukan galdurik. Deitu ninduen, etortzen intezketa, bai, jakina, deitzen ninduenean, bete etortzen nintzen, etorri nintzen, eta bueno, berarekin izan nintzen, ez zuen hitz egiten, ja, eta zan zian, telefono dei baten zain nago. Telefono dei hori Ameriketatek egin behar didate, eta zain nago. Eta egon zaitez neure alboan dei egin dizadaten arte. Ikusten duzue, bai, dementzia tipo bat zuela, baina beste tipo bat ez zuela.